Kaixo kazetaguneko lagunok, bideo honen bidez, Eustat, Euskal Estatistika Erakundearen webgunearen atal ezberdinak zeintzuk diren erakutsiko dizuegu. Ikusten duzuenez webgunean gaude. Hizkuntza aukeratu ondoren, webguneko atal ezberdinetan nabigatzeko aukera izango dugu. Webgunearen hasieran oinarrizko datu batzuk nabarmentzen dira. Hala nola, barne produktu gordina, jarduera tasa, langabezia tasa. Honetaz gain, bestelako atal hauek azalduko zaizkigu. Berriak, agenda edo egutegia, gaiak, eragiketak eta koiuntura, estatistikako errekurtsoak, komunikazioa, dokumentazioa, zerbitzuak eta beste atalak. Berrien atala behin eta berriro eguneratzen den atala dugu. Agendan, estatistiken eskuragarritasuna erakusten duen urteko egutegia agertzen da. Bestalde, gaiak, eraiketak eta koiuntura atalean, estatistikaren informazio osora sartuko gara. Gaien kasuan, honako gaien datuak jasoko ditugu. Biztanleria, ekonomia, gizartea, lurraldea eta ingurumena, informazioaren gizartea edo IGIG-B. Eragiketen kasuan, honako aukerak izango ditugu. Eta koiunturazkoan honako eragiketei buruzko informazioa izango dugu. Bestalde, baliabide estatistikoen atalan, Eustat webguneko estatistika informaziora ailegatzeko bide nagusia daukagu. Atal hau sakonki aztertuko dugu ondorengo bideoetan. Eustat garrantzi handia ematen dio komunikazioari, 3 sail ezberdinetan sailkaturik dagoena. Prentsa zerbitzua, komunikabide zerbitzua eta kexak eta iradokizunak. Prentsa gunea Eustaten eta komunikabideen arteko harremanez arduratzen da. Honetaz gain, webgunean zehar albiste ezberdinak argitaratzen ditu. Zentzu hontan, prentsa oharren egutegiak Eustatek estatistika ze datatan argitaratuko diren ikusi dezakegu. Eta newsletterraren bidez, edozein erabiltzailek posta elektroniko bidez argitaratutako albisterik garrantzitsuenak jaso ditzake. Bestalde, komunikazio zerbitzuak, herritarrek, enpresek zein erakundek dituzten informazio estatistikoei buruzko eskaerei erantzungo die. Horretarako, kontsulta lasterren zerbitzu bat dago, erabiltzaileen behar izanei ahalik eta azkarren erantzuteko. Eustatek dokumentazio atal bat du. Argitalpen teknikoenak eta metodologikoak direnak agertzen dira atal hontan. Zerbitzuen atalean, bestalde, honako aukerak edukiko ditugu, eta beste atal interesgarri batzuk sailean, honako aukerak izango ditugu. Web eskola, Udalmap, Aribideko inkestak, kontratuak eta lehiaketak, antolakundea eta udalerriaren biztanleria. Beno, hauxe izan da guztia, espero dugu bideoa baliagarri izatea Eustateko webgunea gehiago ezagutzeko. Gero arte.